jorratzen duten, eta gai, uste du kantu bakoitzak baduela gai ezberdin bat, gero nik jorratzen dituzten gaiak dira unkitzen nauten gaiak, gai grabeak gehienetan, alaitasuna ez dut hainbeste kantatzen, badira batzu ni baino askoz hobekiago egiten dutenak, beraz, pentsatzen dut kuper bati edola biziki ongi abesten dute alaitasuna kantuak eta beraz nik ez dut hobekiago eginen, beraz aukeratzen ditut gai aski grabeak unkitzen nautenak, edo zein izaiten aldira pertsonalak ere, baina pertsonalak direnean, saiatzen naiz ere orokortasun bat emaitea, beraz jendeak behar bada nire kantuetan, horien burua ere ezagutzen du, edo horien bizitzaren parte bat ere isladatzen du, nik uste. Eta gero, ze gai izaiten aldira aizen beneko kantuan da transmisio mezu bat, aitaren gandik ukandudan transmisioa, eta uste dut importantea dela mezu hori pasaraztea, bereziki Ipar Euskal Herrian transmisioak izan duelako bizkat etenaldi bat. Eta gero, bezakit, gai sozialak ere, ongitzen dute, gai sozialak gizarte moderno unen akatsak edo alde ilunak, eta ezakit izaiten aldira Nafarra kantua ere oso Nafarra kantua ere, hori nahi nuen kantatu basen afartagana izenez, eta nire familiak baituenez, nire izenak eta familiak baituenez ere sustraiak Nafarro garaian, eta importantea atxemaiten nuen idaztea gutxienez kantu bat Nafarroari buruz. Eta gero, ezakit, badira gai asko, ikusi beharko zuen, edo entzun beharko zuen. Zein da Nafarroari buruzko kantua? Odol isurien luja. Hitzak zuek sortzen dituzu beti? Bai, hitzak nire dute egiten, kantuen melodiak eta rifa gehienak ere nik ekartzen ditut, eta gero moldaketak baute importantzia handia gure taldean, eta nik egia ekartzen dutela kantu bakotxaren mamia, Salbu Asperen kantuan Julian Labat gure gitarristak egin du musika. Ekartzen dut kantuaren mamia eta gero taldekideen artean moldaketak egiten ditugu eta horrek ditu kantuak gorpuzten edo eta indar asko emaiten du eta benetan eskertzen ditut taldekideak moldaketak badutelako importantzia handiak gure kantuetan.